Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Bilbon gara gaurko honetan, erlojupeko lana, Ibaizabaleko uretan, hauxe da albistea. Gaurkoa okerrik espada, demoraldi osoan ligan izango den erlojupeko estropada bakarra izango delako, noski playoffen atarian. Playoffa gero badakizue beti bezala erlojupeko formatuan izango direla, bai Bermeon eta baita ere azken egunean Portugaleten. Gaurkoa benetan berezia, Maria gora dator eta honek markatu egingo du, zer nolako lan egin beharko duten, arraunlariek eta batipat patroiek ere nolako norabideak hartuko dituzten, Ibon Gaztañazpi lankideak emango digu horren berri berehala. Emakumeentzat bigarrena da, gaur Bilbon jokatuko den bandera hau, eta gizonezkoentzat 11garrena. Azken urteetan badakizue liga hemen bertan hasi dela, eta aurtengoan, koronavirusaren eraginez, egutegiak izan zituen aldaketatxoak, eta Galiziari ekin zioten gure kirolariek. Eta hor duzue, Guggenheim Museoa, hasi udaletxe paretik eta aruntza joango dira, Deustuko zubiaren parean gero balitza ziaboga egiteko, emakume joan etorria gizonek 4 luze eta 3 ziaboga, estropada berezia. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Bueno, Ibon, konta iguzu, ea ikusentzulei beti bezala azaltzen digun ondo, gaurko lehia honen berezitasuna kondutan hartuz, Maria goruz datorrela eta indarrarekin jadani. Berezitasunak bat baino gehiago lehenbizikoa, Mikel, zuk aipatu duzun urrenkera errespetatuz, nahi baldin bada, ura gora dator, horrek esan nahi du, ontziek korronteak kontra izango dutela lehenbiziko eta 3. luzean, eta 2. eta 4. ura alde izango dutela, ura eta argi haizea ere bai. Une honetan, haize ufadak desenteko indarra du, iruditzen zait, arratsaldeak aurrera egin ala behar bada honek behera egin dezakeela, eta bestetik, iruditzen zaitez, hau gauza segurua da, ura igotzen den neurrian, ura gero eta sakonera gehiago izango du, eta alde horretatik, 3. txandako ontziek, iruditzen zait, abantaila izan dezaketela. Hori giroari, korronteari eta haizeari dagokionez. Bestetik, entrenatzaileek eta patroiek hartu beharreko erabakiak. Hau ez da, eman eta eman bakarrik, hemen bizpairu unetan, bitan, erabakiak hartu beharko dituzte entrenatzaileek. Gakoa, batez ere, goruntza etortzerakoan, Guggenheimeko kurba horretan, metro gutxiago egin, edo korrontea eta haizea aprobetxatuz, ibaiaren erditik etortzea. Hori pixkat deno ikusi nahi duguna eta bukatzeko esango nuke, peliokeria handi bat, gaur hemen kalerik ez da, beti kaleak gora eta bere biltzen gara, eta alde horretatik ikusteko bakoitzak txandakideek behintzat baldintza berdinetan zer eman dezakeen eta aztertzeko eta analisiak nahi bada, beste mota batekoak egiteko, iruditzen zait izan daitekeela gaurko hau fidagarriagoa. Ederki, berehala konturatuko zarete, nolako joan etorria, nolako mugimenduak egingo dituzten protagonistek estropada, emakumeen estropada hasi eta berehala. Eta Sara Gandara lankidea, Deustu aldean izan da, Deustuko Arraun Elkartearen egoitzan, handik irten dira, beroketa lanak egitera kirolariak. Arratsaldeon Sara, konta eguzun nola aurkitu dituzun kirolariak, eta zer nolako aldartearekin etorri diren, gaurko erlojupeko lan hau egitera. Arratsaldeon. Zentzule, egia esango dizuet, batzuk urduri, esate baterako kaiku bat izan ere, badakizue sailkapenean azkena dela, eta gogotsu daude kaikutarrek egoera horri buelta emateko. Edo nolare, badakizue datorren astebukaeran Euskadiko eta Espainiako txapelketak jokatuko direla, eta denboraldia aurrera doala, eta beraz, agortzen hasiak dira jardunaldiak emaitza onak lortzeko. Berdintasunara batekoa da, gizonezkoetan bai behintzat, goiko parte horretan, 5 bandera eta 5 garaile ditugulako, eta nesketan ere, begira, pizkanaka, Donostiarra hortxe dabil, Oriotarren atzetik. Hementxe, dagoeneko uretara joateko prest gaude, gure ontzitzoan badakizue protagonistak ekarriko ditugula estropada bukatu bezain laster, eta esan behar nuen, estropada hau Bilbokoa azken urteak kontuan izan da, beti izan hori dela denboraldiari hasiera eman dion estropada. Gaur ere, ekainaren bukaeran bezalaxe, sekulako eguraldia daukagu, bero ikaragarria dago, 30 grautik gora daukagu, haizea ere badabil, zeuek ondo aipatu bezala, eta ikusiko dugu, ibaian nola moldatzen diren estropalariak. Egia esango dizuet, protagonistekin hitz egiteko aukera izan dut, eta batzuk, Hondarribiarrak esate baterako, konfiantzaz gainezka, baina esan bezala, egorari buelta emateko gogotsu.
Esan digutena, Deustu aldean? Bueno, gu lasaitasunez hartu dugu aste hau, ondo entrenatu dugu, nire gauzak probatu ditut, eta aldaketa batzuk inditut botean, eta pizkat bilatzen revoluzio txiki hori, aber sozera ateatzen den. Bez, neskea pizkat mugitu ditut tokiz, aldatu ditut, eta ez dago besteik. Bueno, pues gaur Santurtzik eguneroko ideia berdina dauka eta gure ideia irabaztea da. Guk lidera gara, mantendu behar dugu, hori da lehenengo gauza, noski, puntuetan jarraitu, eta alba dugu bandera etxera eraman eta Santurtziko posa ekarri. Bueno, borroka sendoa izaten ari da, hori noski, badakigu guztiok, ez dugu oraindik irabazi, baina estrategia pizka bat izan daiteke agian, guk aldaketa asko egiten ari gara erregata guztietan, eta agian ekipo guztia mantendu behar dugu, eta hori da falta zaiguna bandera ateratzeko, baina ziur gaude, etorriko dela, gogor egiten ari gara eta etorriko da. Sí, ya estamos peleando, hay días que no está saliendo todo lo que nos gustaría, pero los días que hacemos lo que tenemos que hacer, está claro que estamos el sábado pasado dominando la tanda y con equipos que están ganando bandera, entonces sabemos que el día que lo hagamos bien podemos ganar una bandera y nos va a ayudar a meternos ahí arriba. Pues algún día nos faltó haber remado lo que teníamos que remar y otro día pues la tanda que a lo mejor le toca a otros para ganar la bandera. O sea, al final está claro que hay que hacer todo muy bien y hay días que no lo estamos haciendo todo muy bien y aparte de eso, con todos los equipos con el nivel que hay, pues tiene que tocarte también un poco más de cara que a los rivales para poder ganar la bandera. Entonces, el día que se junte eso, pues hay que tener paciencia y hacer todo bien para que el día que se junte eso, pues estar ahí preparado para ganarla. Bueno, pues a ver, al final cada regata la afrontamos como si fuese una nueva, intentando siempre mejorar y sobre todo, pues bueno, olvidando entre comillas lo malo que hemos hecho hasta ahora y esperemos que hoy corrijamos todos esos fallos que estamos teniendo para poder salir un poco del pozo donde estamos. Bueno, más que revolucionar, al final, pues bueno, hemos intentado volver un poco a lo que teníamos previo a, como todos nos hemos podido preparar, lo que pensábamos que nos podía funcionar, nos ha funcionado, entonces hemos vuelto un poco a lo que teníamos hecho del año pasado y a ver si así conseguimos mejorar un poco. Bueno, protagonisten hitzak hauexek izan dira, eta gogora dezagun nola dugun sailkapena. Hori jo, lider sendoa 22 punturekin, 4 jardunalditan garaile, Donostiarrak 18 puntu, eta 2 jardunalditan izan dira azkarrenak, 2 bandera, kasu honetan. Donostiarra lagunak 11 puntu, aurrekoan ez zuten parte hartu, gaur ere ez, bihar ere ez, gaur Osakidetzakoekin hitzordua zuten, eta frogak pasatzeko eguna, dena berriz ere ongi doan, maila pribatuan egindako azterketetan bezala, eta hurrengo astean jadanik guretan ikusten ditugun. Eta gogoratu, puntu bateko abantaila duela Arraunlagunakek Hondarribiren aurretik, patroien sailkapenean, Natalia Tubio, Galizia Arabera, Donostiako ontziko patroia, 11 punturekin, Nadet bigarren, Nerea Perez hirugarren, eta Andrea Astudillo, 4. tokian. Eta nolabait esateko gogoratu, ordena jarraituz, sailkapena jarraituz izango direla gaur lanak bai emakumeetan eta baita gizonezkoetan ere bai. Hau da, sailkapenean apalenak ekingo dio eta honenak erreferentzia guztiak izango ditu bere alde, hala ere gero uretan, Ibaitzabaleko uretan egin beharko dute erakustaldia. Bueno, orduan, azpitik gorazita Hondarribiarekin, Ibon Gaztainazpi, Iker Kortese berak esan digu frogak egiteko asteburu ona, badaki gutxi jenez 2 puntu izango ditula, okerrik espada, eta ematen du zerbaiten bila ari dela, eta test bat egin nahi duela alde hortatik ere ez. Eta hitza berak aipatu du, revoluzioa esan du, eta alaxe da, pentsa, 14 tostetatik, azkeneko estropa aintzat hartuta, 3 arraunlari bakarrik errepikatzen dute tosta, erabateko iraultza eta gainera, inor sartu gabe alegia arraunlari berak mantenduta. Estriborrean, Miren Idarretak hankeko postuari eusten dio, eta gero, Kristina Takuk eta Nemendi Zabalek, 2. eta 3. tosta trukatu egin dute, Jasone Mitxelena 4. gora etorri da, Nere Itxaso 5. gora, eta Maider Peñalba espaldara ekarri du. Ainara Palentzuela, ura ere, tosta errepikatuz, eta estriborrean, gainerako guztiek tosta aldatu egin dute. Hanketik,
Amaia Etxabeguren, Ane Diaz, hanketik kontrankera, Nerea Seijo, kontranketik 3. gora, Ane Baio 3. 4. gora, Gaztelumendi 4. 5. gora, eta Arellano 5. 6. gora. Alegia, Mikel, gutxitan bezalako, gutxitan ikusi daiteke, horrelako, hause bai, dantza hitza askotan aipatzen dugu, alakorik oso gutxitan. Ederki, bueno, eta hori Hondarribiari dagokion albiste sorta, orain Donostiarrari buruz, esan beharko dugu behar bada hemen ontzi erdian, goldaratzena, Merkader barruan, eta bueno, hor duzu Hondarribia, bizkor egin dugu aurkezpena eta erlojupekoak ez digu ematen, aukerarik hemen minutua galtzeko, beraz hori ikusten duzuen bitartean bizkor, Ibon guazen Donostiarren inguruko aldaketak azpimarratzera, esan dugu, ontzi erdian goldaratzena eta Ababorren Merkader. Hori da, bueno, igandean Orion bandera irabazi zuen traineruarekin konparatuta alderatuta bi aldaketak, Irati Merkader sartu da, 4. tosta Baborrean, Itxaso Euskudun aritu zen igandean hor, Itxaso Euskudun espaldara ekarri du, Maialen Arrazola, entrenatzaileak eta Naro Aurkola gaur Lehorrean da. Estriborrean aldaketa tosta berean, Laura goldarazen hortxe traineruaren, gerrian, Estriborrean, eta hor, bestelako dantzari gabe, Olatz López aritu zen pasaden igandean, eta beraz Lehorrean geratu dena Olatz López. Laburtuz, aldaketa gehiegi ez, gaur Donostiarraren traineru. Donostiarrak oraindik ikusten du, 4 puntuko tartea, ez dala erresa izango, Oriotaren nagusitasunari buelta ematea, baina egiten duen guztia, garaipenaren bila, hortxe lehiakor, dudarik gabe, Donostiarren prestatzailea, Maialen Arrazola. Bueno, eta guazen Oriotarrekin, Orio lider sendoa da, eta ari da baita ere, bere mugimenduak egiten Xanti Zabaleta, Ane Arrutik gaur barruan, eta aipatzeko Itxaso Azkonobieta ere, atxeden egunean dugula, ez? Hori da, Baborra ikusten dugu hor, berriro Elola Sagaztianketik, Amaia Galdo sartu da, eta Xantik Oliden 3. gora ekarri du, eta Agirre Gabi Irea 4. gora. Iruditan Estriborra ikusten dugu, Ane Arruti 3. tostan sartu da, eta Alkalak eta Uda Neoiosek tostak trukatu egin dituzte berriro ere. Bueno, semaforoa keinukari, hemen kontu zirterekin, hemen zigorra ez da izaten 3 segundukoa, erne danak. Begira bantean denak, asko ikeragarri tiratzen du, korronteak eta izeak. Begira bantean. Semaforoa gorri, bai berdea, hasi da Jaun Andreok estropa da, hor dugu lanean Hondarribia, Iker Cortesek gaurko egunari begira eginiko proposamen horrek nolako emaitza duen, eta urrengoak irteeran Donostiarrak izango dira. 20. segundutik aurrera jadanik Hondarribiarrak, eta poliki badoaz ertzaldera, baina esan daiteke oraindikan hor ertzetik gutxitxo izango dutela. Hori da, pixka bat heldu dio Estriborrari, Nerea Perez patroia, baina zeharo ez, eta arrazoia, zuka ipatu duzuna hor oraindik, ura sakonera gutxi du, eta horregatik begira patroia, makur egin da, eta gaur ikusiko dugun bestea, patroia askotan, pala kanpon duela. Donostiarrak prest, 10 segundu, abisua jaso dute, semaforoari begira, gorri da jadanik, bai berdea! Hasi dira, inolako arriskurik hartu gabe, aurreko astean zigorra izan eta gero, eta hortxe doaz konzentrazio handiz Donostiarrak. Hor ditugu, hasierako txampa horretan. Bai, eta bizi, Erroi paladan, baina dagoeneko arranko eta luzatuta Donostia. Hondarribik, baino gutxixiago, hasiera honetan behintzat Istriborra aldera ibon. Bai, konforme nago, eta esango nuke apenas egin duela, Turbiok Estriborrera. Hori izaten da beste aukera bat. Hemen zuzengune honetan, aizeari eta zerari, eta aizeari eta korrontari, gogor egin zuzen joan da, eta Donostiarrak, Hondarribiarrek baino, metro gutxiago egingo dituzte. Nabarmen. Orain irteeran Orio, liderra. Semaforoa gorri. Aurreko boskotea. Bai Orio! Hortxe dira, Zabaletak prestatutako emakumeak. Naleta Agirre patroilanetan. Gogoratu, Orioko 22 puntu zelkapenean,
Donostiarrak 18, Arraun Lagunakek 11, Hondarribiak 10. Horietarren kasuan nabarmena izaten da lehenbiziko hiru paladak motxeagoak egiten dituzte, gero luzatuz, etorrein dagoeneko, euren arranketa hartu dute, 40 palada eskasean dagoeneko. Ziak asko tiratzen du orain, ikeragarri. Iruditzen zait, hiru traineru hauen artean, estriborrera gehien egin duena, nabarmen Hondarribia izan dela. Bueno, badituzte hor bi balitza, bata Zubizuri inguruan, beste bat Lasalbeko zubiaren azpikaldean, eta gero Ziaboga bihurgune hori oso berezia da, kasu batzutan madarikatua, hor metro galera ipagarria gertatu izan dira, eta gero teustuen asmatu egin behar da, ez Ziaboga garaia. Hori da, hor oso garrantzitsua izaten da, berantzkoan behintzat hor egoten den baliza horri, pega eginda pasatzea, oso ondotik utzita. Horren gainatzen du, objektiboak, hor metro batzu faltako ditu horrendik. Horrein begira, horrein hasiko da, baborrera eraginez. Eta Hondarribia lanean hasi denetik 3 minutu terdi bai. Konparaketan momentuz datuak Orioren aldekoak dira, Hondarribiri 2, Donostiarrari 3. Hori da GPS-ak ematen digun datoa hasiera honetan. Haizea 10-12 kilometroko abiadura, 12 kilometro orduko. 37 paladan, Hondarribia. Mira Orio, arraunean ziren ongi. Hondarribia eta Donostiarra lehen luze honetan ontzi bateko atzerapenarekin biak parean. Konparaketa eginda. Orio, 35 pala terdian. 35 pala pasatxoan. Lan erditara laizter hurbilduko dira Hondarribiarrak. Orduzu bin bitartean Orio. Lasalbeko Zubipetik. Eta hor Donostiarrak Guggenheim parean. Diferentzia gora doa, Oriotarren alde, 4 segundora joan da, jadanik tartea. Segunduari, Bai. Eta 4 segundo, asko iristen diot, Mikel. Eta hemen, balizaren bila, lan erditara hurbiltzeko asmotan Hondarribiarrak. Gaur bestea, aipatzeko moduko datu izango da, ze diferentzia egongo den joateko behar duten denboran, eta itzultzeko behar duten denboraren artean. Itzuli gaur, azkar itzuliko dira, Ibon? Oso azkar, hor korde pixka bat baldin bada pixkat eman ezkero bai behintzat. Oriok orain 4 segundu Donostiarrari, Hondarribiari 6. GPS-aren bidez egiten dugu konparaketa eta ematen du orain Donostiarra pixka bat errekuperatu dela, baina Oriok lehen luzean oraindik lortutako erreta aipagarria da. Dagoeneko prestatzen hobeto esan da, Miguel Perez. Hemen da Hondarribia. Bost eta 48 gelditu dute krono. Begira, aurrekalarian nabarmen, Arramotzarekin denbora gehiago egon da, zergatik hor erdira ateratzeko. Eta Nerea Perezeren mugimenduare bai. Hori da. Hor korrontea bai dago, orduan komeni da, zabal sartu eta oso estu atera. Orain. Hortxe kokatu eta ekin. Bueno, hemen dator orain Donostiarra. Orio eta Donostiarraren artean 5-6 segundu ditugu. Asko txo. Bai, asko da, intzango ez da ba, 2 ontzi. Bai. Nik uste Donostiarrek apustu bat egin dutela, hasieran. Ikusiko dugu, amaieran hausnarketa egiterako garaian. Irati Larrañaga, aurrean. 5 eta 44ean gelditu dute. Begira, nola usten dion, propio. Eta orain, hor Donostiarra Hondarribia baino estuago atera da. Baina helburu berberarekin, maniobra planteatzerako garaian eta... Ea ba.
Oriok Donostiarrari 6-6 segundo, baina Ziabogan izango dugu referentzia jatorra. Gogoratu, Biluze, Ziaboga bakarra itxasmina bat eterdi egiteko, eta palmaresean jokatutako bakarra San Juanek irabazi zuen hemen 2016an. Eskarmentuko beste aurrekalari bat hor. Nirati Larrañaga, Iki Piñeiro. Garai hartako San Juanen bere izango zen. Hori da. Bueno, bost eta 37. 7 segundu Donostiarrari eta 11 eunenekoekin Hondarribiri. Tarte oso aipagarria Oriok lehen luzean lorturiko aibon. Bai. Eran ez dugu esango, baina 7 segundo Donostiar honi, iruditzen zaite luze bakarrean izateko, oso referentzia ona dela Oriotarrentzat. Erdi-erditik dator Hondarribia, erdi-erditik ere. La diferentzia Oriok orain Donostiarrari, beste segundutxo bat sartu eta 8 segundutan dago tartea. Erdi-erditik dator, Horra aukera izaten da, nahi baldin bada, estriborrerago eta metro gutxiago egiteko, baina, gaurko haizearekin eta korrontearekin, Hondarribiarrek erabaki dute, erditik etortza. Ez zait iruditzen, gaur ratxaldean, bestelako maniobrak ere ikusiko ditugu. Bai. Urak ere, korronteak gora datorren bezala sakonera gehiago izango du. Hori da. Hau ibintzat nabarmen erditik. Oriok Donostiarrari 8-9, Hondarribiri 14. Postuak oso finkatuta daude, eta gaur normalean baino tarte handiagoa lortu dute Zabaletaren emakumeek, ezan daiteke oso ondo bideratuta dutela. Gaurko estropada ligako 7. jardunaldia da, emakumeentzat guztira 12 dira proba puntuagarriak, erdia bete zuten aurreko asteburuan, eta oso errenta polita dute, eta gaurkoa irabazita, batetik puntu bat gehiago, altxorra hundituz joango dira, berriro 5, baina perdinketei begira ere, Oriok 5 jardunaldi izango lituzte irabazita, eta Donostiarrak 2, eta hori ere azkenean beste puntu bat bezalaxe da, berdinketa tokatzen bada bukaeran, puntotan, Orioren garaipen kopuru hori erabaki horra litzatekelako. Gaur Orioren arraunketa, ikeragarri ari zait gustatzen, behar bada urak ere leunak dira, itxasuan beste mugimendu bat izaten da, ikusteko ere, hau asko zera hobea da, leku hobea da, baina begira, arraunen angeluak, gorputz horiek, oso landutako trainerua ikusten da. Tarteak gora, Ziabogan 7 segundo, orain 11, eta Hondarribia 10 zen lan erditan, eta orain Orioren abantaila Hondarribiarekin konparaketa eginda, 17 igo da. Modu progresiboan doaz, oso estropada ona egiten, ezan daiteke ongi hartu diotela neurria gaurko lehiari. Hasi eta buka. Atzetik boteak beste abantaila bat badu, Orioren kasuan zer galtzeko horik ez, eta orain Donostiarrak egiten duen ibilbidea jarraitu ezkero, Donostiarrarekin ez du ibilbidean behintzat segundu hori galduko. Eta iruditzen zait gainera, hor meandroan, aparteko zerari gabe, diferentziari gabe, baina pixka bat, estribo zerago etorri dela Nabeta Agirre Natalia Tubio baina. Eta hemen da azken txampan, Hondarribia. Nerea Perez azken alegina eskatzen. Bai Hondarribia. 11-0-7. Hemen dator orain Donostiarra. Donostiarra 13 segunduko atzerapenarekin, Esan daiteke ia bikoiztu egin duela Oriok, lehen luzean lortutako errenta. Eta hilari gabe pasa, Hondarribiaren kasuan erditik gora. 10 segundo lehen luzean, orain 22. Goazen Donostiarrekin! Hortira azken txampan! Bai Donostiarra! 10 eta 57, Hondarribiak baino 10 segundu gutxiago.
baina Orioren errenta Donostiarrarekin konparatuta 13 segundukoa da. Minutu erdia gutxiago behar izan dut Donostiarrak, bigarren luzean lehenbizikoan baino. Eta kontuan hartuta lehenbiziko luzean, salida jota normalean luzerik azkarrena izaten du. Hauek airean datoz. Eta erritmoa igotzeko agindu du, Hor da Orio. Azken metotan Oria. San Juan egindako marka ez dute hobetuko, 10:35, baina estropada errestasunez irabazi. Bai, Orio! Ederra, 10:54 Orioren denbora. Donostiarrari 12, Hondarribiari 22. Inolako aitzakiari gabeko estropada. Erakustaldia eman dute, Ibon. Hauko zulotik hitzak kendu didazu, Mikel. Erakustaldia hasi eta buka, diferentziak ere handiak, eta gainera, arraunean, erakutsi duten dotorezia eta indarra eta ahalmena aintzat hartzeko modukoa. Arantzarik bazuten, pasaden igandean etxean estropada da irabazi ez zutelako, atera dute nola gainera. Nahi ez dela beti ere, horrela, lider batek eta estropadarik irabazten ez duenean, beti ez dut izango, zalantza ez dut izango, baina beste giro bat sortzen da, eta hori aldatzeko potikarik honena, zalantzarik gabe, garaipena izaten da. Gaurkoari begira, argi dago pausu erraldoi bat eman dutela, 7. jardunaldia, eta 5. garaipena. Liga oso bideratuta dute Zabaletaren emakumeek, Ibon. Pentsa 4 puntu zituzten, gaurko estropadasi aurretik, gaur beste bat, eta 5 estropadaren faltan, 5 puntu aurretik dira. Normalean 2 treneruak ari dira egiten gainera, Oriok irabazten ez duenean, 2. gora jaisten da, ez 3. gora edo 4. gora, hor gainera ari gara ikusten Hondarribia eta Arraun Lagunakekin. Koska badagoela, eta iruditzen zait, gaurko garaipen honek, garaipen huts bate, baino zerbait gehiago ere balio duela, Mikel. Gaur ordezkari lanetarako presidentea bera dugu hemen, ez nahola jauna, Josu, arratsaldeon, erakustaldi latza, zure emakumeek emandakoa. Kaixo, arratsaldeon, egia esan atzalde borobila izaten hasi da behintzat, eta aberrola segitzen dut. Pausu ederra da hau, iazko garaipena ligan, Euskotren ligan errepikatzeko. Hori da, azkenian pauso junberra dakau, erotu gabe, gaurko estropa oso garrantzitsua zen, eta beira. Gaina nagusitasunez irabazi da, así que gustora horrekin. Konfiantza handia, falta diren estropadei begira, txapelketak ere gainean ditugu, Euskal Herrikoa, Espaini mailakoa, zalantza bat ziren Espainikoari buruz, erabaki zehatza hartua duzu jadanik, ez? Hartu du erabakia, ez gela jungo, azkenen gu hemen biluz eta jokatzen egia, eta Laura aldaketa bat izango zala, eta ikuste dugu, Xantik ikuste du, hobeto izango dela oain gontan segitzia, eta erabaki hartu du, ez jutia, eta tala izango da. Oain ekeitiora, 2 joan etorri jarraian, ez? Bat bihar eta gero Euskadiko txapelketan. Aurrena gaurkoa disfrutatuko dugu, ane arrutik etxekuak beste bandera, lehenengo aurreneko bandera irazten duna, hori da posa, eta bilarkoa, gaurkoa disfruta dezatela, eta bihar beste egun bat izango da. Oso ondo, eskerrik asko, Josu, gozatu. Eskerrik asko. Mila esker. Ibon Gaztañazpi, esan beharrik ez dago, lider sendoa, lider indartsua, gauzak ondo eginda, momentu bikaina dau Orioko emakumentza. Pentsa, 7 estropada jokatu ostean 5 irabazi, 2. postuak 2 izan dira, eta zierbenan, bestia pasaden igandean, lehenbiziko kale horretatik, eta iruditzen zait, Orio gaurre kolpea eman duela mai gainean. Eta uretan, Sara, hitza eskatuz protagonistekin, aurrera. Sandra Piñeiro daukat hemen, nik ez dute zerrentzuten lankideak, baina, Sandra, cuéntanos cómo ha ido esta regata en la ría, con el viento tirando, la marea. La regata dura, aparte que las condiciones del clima hacen mucha calor, aquí aparte dentro de la ría pues no corre nada al aire. Y quisimos ir a hacerlo bien, quedar contentas y por lo menos salir con buenas sensaciones, ya que el fin de pasado ni en Guecho ni en Orio tuvimos buenas sensaciones. Entonces nuestro objetivo era remar a gusto y bastante contentas. Otra bandera más y ampliando esa distancia con respecto a vuestras perseguidoras, ¿no? Pero ya se está viendo esta temporada de que este año el nivel está muy similar y un día unas, otro día otras, entonces tanto hay que saber ganar como saber perder y se está haciendo una liga bonita
que eso es lo importante. Al final, para el remo femenino, pues hay que potenciarlo y no hay mejor forma que esto. ¿Se echa de menos un adversario como Arraun Lagunak? Sí, mucho. Una liga es de 4, no de 3, y desde aquí pues que pase lo antes posible, que todo salga bien y que las esperamos con los brazos abiertos, pero con distancia, claro. Es que ricasco y parabéns, Sandra, gracias. Muchas gracias, ricasco. Sandra Piñeiro, Galiziarra bera arraunlari bikaina, eta Orioko kuadrilla horretan toki hartu duena, eta oso ongi hartua izan dena gainera. Bai, pentsa eta gainera hor Xantik ikusten da, arraunlariak batetik eta bestera Xanti Zabaletak, entrenatzaileak esan nuen, mugitzen dituela, eta Sandrak ia beti ez baldin bada, leku berean estribo horranketik, hortxe egonkortua dauka, entrenatzaileak eta begira. Gaur ere nahiko esan du, beste hor hemen aizetxoa eta badabilela, baina hor barruan pero egiten duela. Bueno, sari banaketen garai ere badugu, bien bitartean hemen joan etorrian ditugu, ontziak, emakume eta gizon, eta adibidez berehala, ondarrutarrak lanerako izango direnez, orantxe pasa dira irterako balitzaren paretik. Nerea Perezentzat, gaur 3 puntu, Nadetentzat 2, Natalia Tubiorentzat 1, 11 punturekin kokatuko da Nerea Perez, eta 12rekin dira Nadet Agirre eta Natalia Tubio. Nadet Agirre goian, 12 puntu Natalia Tubiorentzat, burruka zabali dago, Ibon. Hor bada borroka. Hor bada borroka. Urrengo estropa gehiago. Beste 5 estropada falta dira, eta badakizu Zarautzen amaituko dela Eusko Tren Liga. Hor dira gaurko erakustaldiaren ostean Orioko emakumeak, posik zen, ez da hola presidente jauna, eta posik izango dira Orioko arraunzale denak gaur behar bada, uste baino errenta handiagoarekin nagusitu direlako Bilbon. Handia, errentak hasieratik tartea zabaldu dute, eta gainera, sinaleriko bena hori izaten da, modu progresiboan tarte hori zabaldu dute, eta beste aipatuko nuke, bigarren edizioa duela, Bilboko bandera honek, normalean liga hemen hasten da, baina gizonezkoentzat, eta begira, palmaresean garaile bakarra zegoen, San Juan, eta orain beste bat, Oriotarrak. 10 eta 54, gaur rekord girorik ez dago, ez da gutxe hori, eta ez dira inapartean geratu. Hortxe doa gora, ardura duren ontzira, Nadet Agirre, orain patroien zelkapen nagusian ere bera da aurrean, eta lidertzan Eusko Tren ligari begira, goi-goian ditugu Oriotarrak, hasieratik nortasun handiarekin ari dira defendatzen joan zen urtean lortutako koroa. Elastiko sorta ederra badu, Bai? Hortxe, dantzarako gogotxo ere badu. Ez da gutxiagorako, Bai. Orain hau ikusten dugu, Oriotarrak aro bat edo bizitzen ari dira, baina bestelako zenbat eta zenbat biziote dituen esate baterako, orain iruditan ikusten dugun patroiak. Dudarik gabe, ibilbide luzekoa baita bera, eta berarekin batera, Itziar Olasa gazti berare bai. Eta hortxe dira, batzuk debutari, beste batzuk ibilbidearen momentu zoragarri hau gozatzen, eta laizten jasoko dute bandera ederra. Hori alkatea izango da, Mikel? Bilboko alkatea, iruditu zait? Banderarekin ala iruditzen zait, bai. Musikoarekin ez baita erreza? Bai, ez. Ezagutzen. Antxe dira, bai. Orantxe agurtu, Nadet, eta Tori bandera! Zorionak Orio! Bilboko alkate jaunaren eskutik jaso dute bandera emakumeek hemen jokatutako bigarrengoa da. Ontzira itzuli. Eta berehala arraunak jasoko dituzte. Garaipena
ospatzeko, eta naiz eta behin eta berriz ligako arduradunek eta udal agintariek eskatu duten, bertara saleak eta etortzeko, hobe dela telebista bidez emanaldia jarraitzeko, baina hemen Bilbo herrian gaude, jende asko da bilatzen eta aurrera bere paseotxoa ematen da, pixka bat hori ere osasunarentzat egokia baita eta bide batez ikuskizun eder bat baldin baduzu hemen, zer egingo duzu, pixka bat jarraitu, egia zan hala ere, jendea errespetuz, noski musukoarekin eta arreta osoz bizi dugun egoera, ez baita, txantxetakoa, Gaztañazpi jauna? Ez da gutxiagorik ere. Eta pentsatzen ari nintzen, Miguel, hori horrein gaurko garaipenak, ligari begira ere, hasi aurretik lau, bat gehiago bost, orain Donostiarra asko behartzen du, bost jardunalditan, bost puntu ateratzera, bandera iadanak irabaztera, eta Orio gainera kale egin beharko luke. Denak irabaziko balitu. Orio bigarren postuekin ederki moldatuko da. Hala ere, hobe dugu egunez egun joatea, banderaz bandera. Askotan esaten duzu, bigarrena nahiko eta egun txarra izan da gero hirugarren. Esan nahi nuen, ez diola utzi nola baitere, borroka hortan sartzen, puntu bat kentzen, hiru puntu eta, oso bideratuta du demoraldia, Euskotren ligari dagokionez. Orio Arraun elkartea. Gora Arraunak! Sorionak, Orioko emakumeei, Orioko herriari, Orioko Arraun elkarteari. Eta irudi honekin jaun Andreok, bagoaz, tartetxo bat babeslentzat eta bere alagara berriro zuzenean, gizonezkoen estropadarekin Euskolabel ligaren 7. jardunaldi izango da, Bilboko 11. bandera jokoan, irudirik onenak, babesleen tartea, eta bere ala gaituzue zuzenean, berriro Bilbotik.